Bueno, kaixo guztioi, gauza asko esan behar ditut, eta arrisku edukiko nuke adarretatik juteko, orduan irakurriko dizuet, esan beharrekoa, eta gero, bueno, dituzuen zalantzak eta argituko ditugu, bale. Tolosako kilo instalazioekin bizi dugun egoerari irtenbide eman nahian, udalak eman dituen eta emango dituen urratsak ahalik eta modurik argigarrienean azaltzea da agerraldi honen helburua. Hasteko, iragarri nahi nuke behin prozedura administratibo eta txosten juridikoak osatuta, gaur goizeko batzordean dokumentazio guztia aztertu eta zalantza guztiak argitu ditugu. Hau egin da, kirol instalazioen kudeaketarako BPK Sport enpresarekin indarrean dagoen kontrata deuseztatzeko eta lizitazio berri baten prozesua abiarazteko irizpenei aldeko botua eman diegu. Datorren astea artean, beraz, azaroaren 14ean ezohiko batzarra deitu dugu eta bertan aipatutako prozesuei bidea emango diegu. Dokumentazio tekniko eta juridiko ugari eskatzen duen prozedurak dira, eta jarraian laburbilduko ditut erabaki hori hartzeko arrazoiak eta gainerako xehetasunak. Baina hori baino lehen, komeni da argitzea udalak afera honetan izan duen esku hartzea. Izan ere, elkarrizketaren bidea jorratuz, adostasuna bilatzea izan da lehen aukera. Era berean, gure izaeran dagoelako erabakiak inplikatutako aldeen adostasunarekin hartzeko nahia, eta bestetik hori zelako konponbiderik azkar eta errazena. Udal gobernuak, egungoak eta ausartuko nintzateke esatera aurrekoak ere bai, saiakera ugari egin ditu. Langile, sindikatu eta enpresarekin behin eta berriz hitz eginez, soluzio bat emateko. 11 saiakera egin arren ordea, ez da inondik ere blokeo egoera gainditzerik izan. Afera honetan, udalak duen lotura bakarra egun indarrean dagoen emakida kontratuarena da. Blokeo egoera ezin gaindituta eta kontratu hori denbora luzez betetzen ari etzela ikusirik, kontratuari eragiten dioten neurriak hartzea besterik etzaigu geratu. Zergatik eta zertan oinarrituta hartuko du erabakia udalak. Arrazoi desberdinak daude, baina nagusiak bi hauek dira. Emakidunak datu ekonomikoetan hasierako proposamenean ez zegoen kontzeptua sartu du. Kontratuaren emaitza ekonomikoa desitxuratuz. Gaurko batzordean, 2022ko emakidunak ustiapen kontuan aurkeztutako datuak ez onartzea erabaki dugu. Aurrerago azalpen gehiago emango dizuet honi buruz. Eta garrantzitsuena dena, adostutako zerbitzua ez dela epe oso luzez eman. Datu ekonomikoei buruz, honakoa esan behar dizuet. Enpresak aurkeztutako bi dokumentuetan jarriko dugu azpimarra. 2022ko ustiapen ekonomikoko datuetan eta 2024ko aurreikuspenetan. Orduan, bi dokumentu horien azterketetik, ikusiko dugu, ez nahi sartuko, inbertsioen atalean behar baino gutxiago egin zituzten, 2023an, dena den alde hortatik, ulerkorrak ere izan gaitezke, 4 hilabetetan aritu zirelako, eta batzuetan ez dalako erresa inbertsioiek egitea. Dena den, 56.000 euroko inbertsioak egin behar zituzten epe horretan, eta 7.000koak egin zituzten bakarrik. Baina bada, larrigoa iruditzen zaigun datu bat, eta da gastu orokorrena. Kontzeptu berri hau sartu zuten, eta hemen ikusten dugu bere taldeko, BPK-en taldeko enpresa batek fakturatutako 71.000 euroko gastua sartu zutela, ez? Kontuan hartu gastu hori 4 hilabetekoa dela. Hoi urteko gastua 200.000 eurotik gorakoa suposatuko luke. Gastu hau, ez zegoen jasota ez udalak egindako azterketa ekonomikoan, ez da enpresak berak aurkeztako bere eskaintzean ere. Hortaz, alde bakartasunez sartutako gastua da, eta inolaz ere ez udalak onartutakoa. Hau garrantzitsua da.
datu honek erabat baldintzen duelako kontratuaren emaitza ekonomikoa. Hornidura gastuetan ere, igoera nabarmenak antzematen dira, elektrizitate gasoaren kasuan bereziki, prezioen garestitzea argudiatuta. Enpresak berak bere gain hartzen duen arriskua da hori, arrisku operazionala deiturikoa eta inondek ere ez da udala horren erantzule. Naiz eta azken finean ondorio izango lukeen eta justifikatua eta gastua fakturekin justifikatzen bada udalari ere eraginen golioken irabazi aldagaietan. 3 puntu horiek kontuan hartuta, 2022ko emaitza ekonomikoa positiboa da eta gainditu egiten zituen udala kontratuan jasotako aurreikuspenak, baita enpresak berak bere eskaintzan aurkeztutako aurreikuspenak ere. Enpresak behin eta berriz kontratuaren bideragarritasunez argudiatu du. Eta hori ikusirik, hurrengo ikasturterako 2024ko hain zuzen, gastu eta saurreren aurreikuspenak eta bideragarritasun ez arrazoitzeko dokumentazioa eskatu zitzaion udaletik. Bada, aurkeztutako datuetan, irregulartasunak antzeman zituen kontu hartzaietzak, idazkariak eta kontratazio teknikariek. Lizitazioko azterketa ekonomiko finantziarotik eta enpresak berak aurkeztutako azterketa ekonomikotik aldentzen dira datu asko eta diru sarrera batzuk ere ez dituzte sartzen. Adibide baterako, pertsonal gastuetan esleipenaren azterketa ekonomikoan eta enpresak berak lehiaketetan proposatutakoa baino baxuagoak ziren. Hau da, 50.000 euroko baino gehiagoko aldea zegoen. Orduan, langileen gastua beraz, ez da iristen emakidunak aurkeztako aurreikuspenetara. Bere aurreikuspenetan, lizitaziora aurkeztezanean, aurreikusten zituen pertsonal gastutarako gastuak benetan 2024ko beharko lituzkena baino altuagoak ziren. Egiturazko gastuen partida 0tik 210.000 euro baino gehiagora igotzen dute. Hau da, 2022 sartu zituzten 71.000 horiek, 2024ko aurreikuspenetan sartzen dute ja 210.000 gorako gastua. Aurrez esan dut, alde bakartasunez sartzen duten gastua dela, eta udalarekin inolako kontrasterik egin gabe. Eta honek emakiaren ekonomiari zuzenean eragiten dio. Eta gitu nahi dut, esan ez badet ere, gastu hau hasieratik enpresaren proposamenean jasota balego ere kontratazio organoak atzera botako lukela ez litzatekelako bideragarria. Hornidura gastuak ere nabarmen igotzen dituzte, arrisku operazionala bere gain hartu gabe eta egungo prezioengandik urrun. Gasaren kasuan 2024ko egungo merkatu prezioa eta egungo konsumoen doblea jartzen dute, bikoiztu egiten dute. Eta energia eta uraren kasuan, euneko 37ko igoera proposatzen dute eta mantenimentuan euneko 47koa. Eta inbertsioen kasuan, aurkeztutako datuen arabera, 140.000 eurotik gorako defizita sortuko lukete. Aurreikusitakoa beteko ez luketelako. Enpresak berak lehiaketan proposatu hobekuntzak ere egin gabe leudeke 2024ko prebizio hortan. Hortaz, kontratuan jasotakoa urratzen ariko lirateke kasu honetan ere. Hau ikusita hortaz ondorioa garbia da. Enpresak berak aldatutako datuek sortzen dute egoera ekonomikoaren desoreka. Are gehiago, enpresak 2022ko emaitzak 2023ko apirilaren 14an aurkeztu zituen eta bertan 19.467ko balantze positiboa egiten zuten, baina gure teknikariek egindako zuzenketekin berriz 2022ko ustiapen kontuaren likidazio emaitza 82.000 eurokoa litzateke. Eta hori da gaur onartu ez ditugun kontuak eta zuzenketa proposatu dugunak. Emakida honetan, bazeuden bi aldagai, alde batetik bazegoen kanona, 120.000 eurokoa, inungo baldintzari gabekoa, eta gero bazeuden irabazi aldakorrak. Irabazi aldakorroietan, 62.000 euro arte enpresak zuzenean bere hartzen zituen, eta hortik gorakoak berriz,
kalitatezko estandar batzuk beteta, 170 beraientzat izan ziteken eta gainontzekoa udalarentzat. Orduan, klaro, balantzea 19.000 eurokoa aurkezten baldin bada, ez, nolabait partida gehigarriak sartuz, 62.000 euroko muga hori ez da gainditzen, eta orduan, mozkin guztiak enpresarentzat dira. Eta orduan, aipatu bezala, 62.000-tik 82.000-ra hor banaketa batuen beharko luke, azterketa, kalitatezko azterketa estandarrak betetzen baldin badituzte, eta horren 30%-a udalarentzat beharko luke, 10.000 euro inguruko irabazik gehi kanona. Txosten ekonomiko horrekin batera, enpresak proposamen bat ere egin zion udalari. Kontratuaren ustezko desoreka puskatzeko. Esan gabe doa, ustezko desoreka diodala enpresak berak emandako datu horien ondorioz suertatzen delako desoreka hori. Hau zen proposatzen zutena. Tarifen euneko 2,1ko igoera aplikatzea eta horrez gain, udalak 283.000 euroko diru ekarpena egitea. Orduan hemen dugu alde batetik gastu orokorrak 217.000 eurokoa, gehi ekarpen guzti hauek, ez? Hoi dena kontratutik kanpo dagoena. Aurrez argitu izan du publikoki puntu hau, baina gogoratzea komeni da udalak ezin duela legez, inolaz ere, diru ekarpenik egin emakida batean. Emakida kontratuak ez du aukerarik ematen udalak dirua jartzea. Eta epaiak daude horrelako kasuetan, eta bat Gipuzkoan bertan, udal batek emakida baten dirua txertatu eta atzera bata epaitegiek. Orduan, hoi oso garbi izan dugu hasieratik gure teknikarik hala esan da. Kontratu honek zeukan finanziazio bide bakarra bazkide kopurua dira. Eta kuotak. Baina kuotak beti ere oso baldintza zehatzetan. Orduan, nolabait, desoreka ekonomikoa konpensatzeko, baino diodan bezala, enaiz hartuko kontu oso zehatz eta teknikoetan, baino juridikoki oso zehaztuta dago, zein egoeretan igo daitezken kuotak, eta kasu honetan etzeoen tokirik. Hortaz, enpresak proposatuko diru ekarpen hori egitea legearen kontrakoa litzateke. Hau dena ikusirik, tarifak euneko 2,5ko igoera proposatu zuen udalak abuztuan, esan bezala kontratuaren mugetaraino joan da. Gure teknikarik behin eta berriz esan ziguten, oso zaila zala, baina dena den, nolabait, kontratuaren hainbat ertz nolabait bilatu zuten, justifikatu zezaketenak euneko 2,5ko igoera hori. Baina diodan bezala, esfortzua handia egin da nolabait hori justifikatzeko. Nik honekin adierazi nahi dut, udalak esfortzu gehigarri bat egin duela. Guk ez gendun zergatik hori egin nahi, baina egoera desblokeatzeko eta jakinda kontratuaren ekonomia egokia zala, hala ere esfortzu hori egin gendun, pentsatuz, bide bat izan zitekela, zegoen koarapiloa askatzeko. Enpresak proposamen hori ez onartzea erabaki zuen eta akordioaren bidea agortutzat eman da, kontratuari zegozkion neurriak hartzea izan zen neurrengo urratsa. Berriz diot, bati bat, kontratuan jasotako zerbitzua denbora luzez ematen ari etzelako. Dagoeneko greba hasi zanetik 6 hilabete eta 2 egun pasa dira. Eta zerbitzu berriari dagokionez, hauxe, udalak errekerimentu bat baino gehiago bidali dizkio enpresari, zerbitzua berrezarri zezan. Azkena irailean, ikasturte hasieraren atarian, instalazioak itxite izateak eragiten zituen kalteak zirela eta. Hain zuzen, errekerimentu horretan bertan, ohartari zitzaion zerbitzua berreraziko ez balute, kontratua deuseztatzeko prozedura abiatuko zuela udalak. Enpresak 10 egun ditu errekerimentu hori irikitzeko eta beste 10 erantzuteko. Bada, 9. egunean iriki eta ondorengo 10 egunean honako 10. egunean honako hau erantzun zuen. Zerbitzu emateko borondate osoa izan arren, ezin zuela zerbitzurik eman. Langileen greba eskubidea medio. Gainera, zerbitzu ematen ari zela Berazubin eta Beotibarren. Eta gauza bera egiten zuela Uzturpe frontoian. Instalazioen egoera kaskarragatik itxi zen arte. Aipatzekoa da, lehen bi instalazio horietan ez duela zerbitzua bere osotasunean eman,
eta emandako zerbitzu gutxi horiek pertsona autonomo edo kirol taldeekin dauden hitzarmenei esker egin dela. Eta oro har, ez da instalazioak eskatzen duen mantenu eta zaintzarik egin. Honek ondorio larriak utzi ditu, 11.000 erabiltzaileangan, eta bereziki araututako hezkuntzan, gogora ezagun ikastetxeen instalazio horietako batzuk erabiltzen dituztela gorputzik eta fisikorako, eta kirol taldeen jardunean. Mantenu ez ezik, instalazioen babes eta segurtasuna aipatu dudan bezala ere auzitan jar liteke. Izan ere, Usabal kiroldegiko futbol zelaira sartu izan dira eta enpresari dagokio zainketa. Eskatu arren ez ditu behar adina neurri hartu. Enpresak emakida kontratua sinatzen duen unetik konpromiso eta bete beharrak ditu. Eta horien artean dira zerbitzu modu jarraituan ematearena, jasotako baldintzak errespetatuz, noski. Eta zerbitzuaren ordena zaintzearena. Maila ezberdinetako auzitegik emandako epaien arabera, lan gatazka bat, ez da inondik ere pisuzko argudio bat, zerbitzua denbora mugari gabe ez ematea justifikatzeko. Behin hau guztia azalduta, azpimarratu nahi nuke, sakon aztertu, hausnartu eta aztertu direla erabakiak, juridikoki oso konplexuak baitira. Baina egindako azterketen arabera eta kanpo zerbitzu juridikoek ere aholkatu diguten arabera, pisuzko arrazoiak ditu dalak erabaki hau hartzeko. Eta aldeko jurisprudentzia ere, aipatu dizuen bezala ere bada. Honaino, astearteko batzarrean landuko dugun lehen puntua, kontratuaren deusestatzeko prozesuari abiadura emango diona. Eta hemendik aurrea zer, ezta? Esan bezala beste fase bat zabalduko da eta prozesu berri bati hasiera emango diogu. Batzarrean bertan lizitazio berri bat abiatzea proposatuko da, gaur batzarrean onartu dugun bezala, baina aldaketa nabarmenak izango ditu. Hasteko kontratu mota eta iraupena. Egoera ikusita eta zerbitzua berriz ere ematen hasteko zerbitzu kontratu motz bat lehenetsi da. Transitorioki, urte bat, gehi urte bateko luzapenaren aukerarekin. Udaleko teknikariekin batera gaia sakon aztertu dugu eta gauden egoeran kontratu mota hau eta iraupen hau lehenetsi da. Eta bigarrena, prezio-kalitate lotura lehenetsiko da. Administrazioaren bete beharra ez da zerbitzuak alik eta merkeen eskuratzea, baizik eta prezio eta kalitate irizpideen egokien moldatzen den aukera baliatzea, eta hura hautatzea. Horregatik, kontratuaren prezioa irizpide honekin eta legeak ematen dituen mugen baitan kalkulatu da. Esan bezala, kontratu transitorio izango da, alde batetik zerbitzua berrez hartzea albidetuko lukelako horrela, eta argitu behar dut, lizitazio berri hau esleitu bitarte gaur egungo enpresa, eta behin kontratua deusestatzeko prozedura abian jarrita, behartuta dagoela zerbitzua ematera. Naiz eta, esan bezala, kontratua deusestu. Hoi da, aukeretako bat, urrungo lizitazioa martxan jartzen den arte. Eta, esan dizuet, alde batetik izango dugu garai transitorio hori, baino hori ere pasako da, eta orduan, etorkizuneko kudeaketa ereduaz, definitiboaz idatzi dut, baina, ondorengo urtetako ereduaz behintzat, hausnartzeko tartea izango dugu. Eta hori egiteko guretzat lau baldintza funtsezkoak dira. Horrelakoa berriz ere gertatu ez dadin zerbitzua bermatzea, hau da, udalak kontrola izatea, zerbitzu hori kalitatezkoa izatea, zerbitzu hori emateko lan egingo duten langileen lan baldintza egokiak bermatzea, eta kontratua ekonomikoki ere orekatua izatea. Eta, herritar guztik, espero duten galderari, erantzuna ematen saiatuko naiz orain, ez? Noiz zabalduko da kiroldegia.
Zuhurtziaz jokatzen jarraitu behar dugu, data finko bat ez dugulako momentuz. Prozesunet denbora jarraituta, behin lehiaketa publiko egin eta enpresas lehituta, garbi dago, kiroldegia martxan jarriko dala, baino lehenago ere bada berehalakoan zerbitzua berrezartzeko beste aukera bat. Azpimarratu dut lehen eta gaur egungo enpresa behartuta dagoela zerbitzua ematen jarraitzea, naiz eta kontratua deuseztatu. Lizitazio berriaren prozesua amaitu eta kontratu berria sinatzen den arte esan dudan bezala. Aukera bat bada, langileek greba etetea erabakitzea, behin-behinean behintzat. Eta herriak benetan premia handia duela ikusita eta etorkizunean orain sortutako gatazka eta arazoak bideratzeko pausoak eman direla ikusita, bihotzez uste dut urrats horiek emango direnaren esperantza dudala. Erabaki horrek, lizitazio berria erditsi baino lehenago kiroldegia irikitzea ahalbidetuko luke. Epe motzagoan kiroldegia normaltasunera bueltatuz. Langileek greba eteteak ez luke gainera inongo ondoriorik izango abiatu den prozesuetan. Eta esan bezala herriak, herritarrok behar dute eta behar dugu. Hauek dira laburbilduta momentuz udalak eman dituen eta emango dituen urratsak, ez? Nabarmendu nahi nuke, behin udal batzak, ezoiko batzar horretan aktak onartu ondoren, aipatutako dokumentazio gehiena publiko izango dela eta konsultatu ahal izango dela. Gehiena diot, ez daukatelako segurantzik dokumenturen bat agian ezin ote dan, baina, printzipioz publiko egin daitekeen guztia egingo da, eta beharrezkoa baldin bada, ni ere preste egongo naiz, herritarrek dauzkaten galdera guztik erantzuteko. Pentsatzet herritar askok hala antzemango zutela, baina, hilabete hauetan udal langile askok egin duten lana eta esfortzua ikaragarria izan da, idazkaritza, kontu hartzailetza, kontratazio eta kirol sailetako teknikari buru belarri aritu dira, eta aipatu bezala, gai korapilatsu eta ertz asko zituen hau, onaino ekartzeko. Ez dire hilabete errezak izaten ari, eta barruan gaudenok ikusi dugu, ze saiakerak egin dituzten, egin ditugun, eta zenbat burua uste eta frustrazio ekarri dizkigun. Bihotzez diot bereziki zaila izan zaigula hori, eta, barkatu, nahastu naiz horren beste gauza. Azken mezua herritarrei bideratu nahi nieke, nik badakit askotan informazio faltaz, jendeak eskatute ondala, guk ahal izan dugun neurrian esku artean eta prozesua zalantzan jartzeko, kolokan ez jartzeko, eman dugu ahal izan dugun guztia, kiroltarekin oso maiz elkartu geha, esan bezala langileekin eta enpresarekin, eta herritarrei publikoki ahal izan dugun guztia, ez? Askotan gauzak zehaztasun handiagoz, esan bezala esateko gogoa bagendun, baino zerbitzu juridikoek alokatuta nahi baino gutxiago esan izan dugu. Eta, hala diot, xehetasunik txikienarekin hankasartzerik handiena ere egin genezakelako prozesu guztia konprometituz. Hemendik aurrea gure erabakiaren kontra
konsejo juridiko asesor kojuara jo dezake enpresak, baino ondoren behin plenoak irmo egiten duen kontratua deusestatzeko lizitazioa, baina kontentziosora joal izango du ez. Orduan, bueno, nik uste prozedura administratibo guztiak zuhurtasun handiz egin behar zirela eta hala egiten saiatu gea. Esan bezala, hobetzekoak izango genituen eta irakaspenak gerora ere saiatuko gea aplikatzen. Dena den prozesuak aurrera jarraitzen du eta joango gara urrungo urratsen berri ematen. Askotan esan dut, baina ulergarriak zaizkigu denbora honetan sortu diren tentsio, haserre, frustrazio eta gainerako sentipenak. Nik ere, askok dakizuen bezala ariketa fisikoa, kirola maite dut eta beharrezkoa sentitzen dut ere, baina tamalez gure gizartean oraindik ez da funtsezko edo oinarrizko eskubidetzat hartzen, eta nik uste epe motzean hala izango dela, ze, bueno, nik uste eztabaidarik gabe gure egoera emozionala eta gure garapen pertsonalerako, nik uste momentu honetan ezinbesteko tresna bihurtu delako, ez. Begirunea azaldu nahi diet kiroltaldetako kirolari, langile, voluntario eta gurasoei edota kiroldaiaren lotutako gainerieko langile eta enpresei. Urte luzez, egitura eta sare horiek sortzeko egindako lana kolokan jarri delako eta bueno, badakigu saien bat bereziki, bueno, oso larri dagoela eta horregatik espero dugu ahalik eta lasterren gauzak bere onera etorriko direla. Ze guretzat aktibo eta altxorri izugarri dira eta nik uste herriari egiten dioten ekarpena eta herritarri egiten digun ekarpena neurri ezina delako. Horregatik udalaren eta baita zehazki udal gobernu osoaren konpromisoa berresten dut, herrian berriro ere kalitatezko kirol zerbitzuak izan ditzagun gure esku dagoen guztia egiteko eta aipatu dudan kirol taldeen sari hori babesteko. Eta bueno, gauza asko esan ditut. Segurazki zerbait argitzeko edukiko ezue, eta bueno, eskerrak berrestuz, zuen erantzunak, zuen galderak erantzuteko. Nola bermatu etapa berri horretan, orain greban dauden langileetan sikentzea? Bai, esan bezala, gu kontratua egiterakoan, kontratuak atal desberdinak ditu, eta, bueno, guk ikusi dugu nondik gatozen, eta, bueno, zerbitzuaren kalitateari garrantzia ematen diogu, eta orduan, bueno, kontratua irizpide horrekin egin dugu. Orduan, bueno, hoi sartzen den enpresak egin beharko ditu bere kalkuluak, eta, bueno, mahai gainean egongo dan pliegoekin, baztertu beharko dute ea sar daitezken. Baina, bueno, hori ez da gure esku, dago gure esku zegoen bakarra zen, ahalik eta kontratueik egokiena egitea, zerbitzua behar bezala emateko, aipatutako irizpide horien baitan, ez? Kontrola, udalaren kontrola, langileen baldintza duinak, kalitatezko zerbitzua eta ekonomikoki orekatua. Hoi da, gure gandik kanpoi da, orain irikitzen den inkognita bat eta aurkeztuko dian enpresak dena den aurrekariak jarrita daude pleguetan, hala jarri behar dialako eta badakite nondik gatozen. Orduan, bueno, pentsatzen dut sartzen dana badaki langileekin elkartu beharko dula. Langileekin izan duzu, Gu langileekin askotan hitz egin dugu eta zai gaude. Eta ni pertsonalki lasai nao, egin genezaken gauza bakarra da eta uste txukun egin dela. Kontratu honek esan dudan bezala ezaugarri oso bereziak zituen eta finantziazio bakarra bazkide kopurua zen. Bideragarritasun ekonomikoa egin zen
oso zuhurtzia handiz eta oso era konservadorean pandemiatik gentozelako eta 9.000 bazkidekin egin zan. Tolosako kirol instalazioek 11.800 bazkide izatea iritsi dira. Bataz besteko kuota egon da 76.000-77 eurokoa baldin bada, 1.000 bazkide gehiago, diru asko da, ez? Egon da 77.000, aldakorra izan daiteke, baina orduan, 3.000 bazkide gehiago, hasierako datu ekonomikoak izugarri aldatzen dituzte. Orduan, hoi da daukana. Udalak ezin du dirua txertatu, ezin du askoz ere erresagoa litzake udalarentzat. Eta posible izan bagenu 1.000 euro edo dagokiona jarri eta horrea dena den horretarako, administrazioa zorionez kontrol bide asko ditu eta teknikarik kontuak aztertzen dituzte eta nik uste egindako azterketen ekonomikoa nahiko argigarria dala. Eta, nik buruz esan dizkizue datu, baina ikusten baldin badezue emaitzak 2024ko enpresak egin zigun aurreikuspena eta benetan hor bertan kontratuari eta egungo egoerari erreparatuz gure teknikarik egin zituzten datuk aldea da ikaragarria. Eta hala ere emaitza positiboa izango luke kontratuak. Orain esan bezala, langileek zer dioten, guk esan bezala, gure esku zegoen egin dugu, eta nik bai eskatzen diet, nik badakit behaientzat ere ez dela erresa izango, baldintza berdinetan, enpresa berdinarekin, lanen hastea, eta 2-3 hilabetez luzatu daitekeen prozesu baten, baina bestaldetik udalak ezin du besterik egin, orduan grebaren zentzua presioa egitea da. Momentu honetan presio bide guztik eginda daude eta hartu beharreko erabakik hartuta daude. Guk egin ditugu ahalik eta plegurik egokienak eta hor ja esperantza piztuta mantentzea besterik ez zaigu gelditzen. Listo? Bale, eskerrik asko.